Korapilo batzuk ere jarri dizkigu mahai gainean, pandemiak baldintzatutako testu inguru honek. Planetaren mugak agerikoak dira. Klima larrialdia gaur egun errealitate bat da, eta horrek beharrak jartzen ditu mahai gainean, eta eskatu beharreko korapiloak dira energia, ingurumen eta digitalizazioaren trantsizioarena. Bizi dugun sistema azeleratu eta ez egonkor honen oinarrian zaintza lanak daudela ere ikusi dugu pandemiagatik. Ze gizarte arrakala ez du pandemiak sortu, areagotu eta bizkortu eta sakondu egin du seguru asko, eta inoiz baino urgentzia handiago horri erantzuteko enplazamendua egin digu. Baina zaintza lanak daude horren oinarrian, eta zainduak eta zaintzaileak duintasuna ezinbestekoa dutela erakutsi digu. Ez eginda dagoelako, egiteko dagoelako baizik. Horre guztiak, erronka horiek guztiek, aldaketa globalak eskatzen dituzte. Nazio mailatik harago mundu mailako erabaki politikoak eskatzen dituzte. Baina horrek ez du esan nahi, nork bere eremutik ekarpenik egin ez dezakegunik. Eta gu horretan ari gara. Udalez udal, herriz herri, geuretik ekarpena egiten, herri honek beharrezkoa duen gizarte eraldaketan eta burujabetzan aurrera pausoak eman ahal izateko. Garai ez egonkorretan bizi gara erabat. Oso aldakorrak diren garaietan, segurtasun gabezia handia dago, eta guri ere, indar politiko bezala, badagokigu herritarrei segurtasuna emateko moduko eskaintza politiko bat mahai gainean jartzea. Nola eskaintzen zaie segurtasuna herritarrei? Nola hitz egiten diegu beldurtuta dauden hoiei? Badaude aukera bat baino gehiago. EAJ eta PSek segurtasuna berdin egonkortasuna saltzen digute. Egonkortasuna. Dagoena dagoen eran usteko falazia alegia. Eta horregatik ari dira privatizazioaren aldeko apustua mantentzen kudeaketari dagokionean. Izan adinekoen egoitzetan, izan mugikortasunaren arloan, edota azpiegituren arloan. Adinekoen egoitzetako lan gatazkan ez dute publikoki esku hartzen. Saldu nahi digute langileen eta enpresaren arteko gatazka bat dela. Eta esaten ari gara zaintzak gizarte bezala, maila politikoan erantzun politikoak eskatzen dituela eta erronka horri heldu egin behar zaiola. Eta horrek interbentzio publikoa eskatzen du. Lehen sektorea biziraupenera kondenatu dute azken urteetako politika publikoek. Eta elikadura burujabetzaz ahoa betetzen bazaigu ere, ez diogu sektore horri biziraupenetik haragoko eskaintzarik egiten politikatik. Ez PSek eta EAJak behintzat. Ostalari eta merkatari txikiei laguntza zuzenik ez diete eman, eta are gutxiago, oraingo pandemia egoerak nola utzi dituen ikusita. Eta Europako funtsak baliatu nahi dituzte bai, baina lehendik zeuzkaten proiektuei bide emateko, politika kontinuistak egiteko, erabat. Horren aurrean, proposamenak eta elkarlarenako prestutasuna jarri ditu EH Bilduk Gipuzkoan. COVID-tasaren proposamena egin dugu. Lehen sektorea sektoreko estrategiko gisa, bestelako proiektzio baterako bidean jarri izateko neurri zehatzak eskatu ditugu. Industria biziberritzeko 50 milioi euroko diru partidaren proposamena egin genuen aurrekontu ez eztabaidatzen ari ginenean. Eta zaintza eredu komunitarioa, zaindua eta zaintzailea duintasunez bizializateko eredua sustatzeko 100 milioi euroko partida proposatu genuen. Ez diote elkarlanerako luzatu dugun eskuari heldu. Bitartean, EAJ-PSren tandemak foru funtsa 120 murriztu zuen. Udal baliabideetan murrizketa ezarri zizuen. Eta hala ere, EH Bilduk gobernatutako alkatetzetan udal baliabideak lehentasunetara bideratzeko apustu egin zenuten. Diru laguntza lerro zuzenak aktibatu dituzue, pandemia gogorren kaltetu dituen autonomo, ostalari, merkatari eta sektore zaurgarrietara. Zaintza sare komunitarioak aktibatu ditugu herriz herri, voluntarioekin, menpekotasunak dituzten pertsonei eta adineko herritarrei haien beharrak asetzen laguntzeko. Osasun neurriak errespetatuta, azokei eutsi diezue hainbat herritan, eta lehen sektoreko tokiko ekoizleak lehen etsi dituzue gainera. Kultura agendarekiko konpromisoa mantendu da EH Bildu gobernatutako alkatetzetan, eta pandemiaz egin dugun kudeaketaren inguruan, partaidetzarako erabakiak modu partekatuan hartzeko eta informazioa etengabe emateko espazioak aktibatu ditugu. Lehen esan bezala, pandemiak ez du arrakala sozialik eragin, izatekotan areagotu, bizkortu eta are ikusgarriago erakutsi digu. Eta pandemiak bizkortutako beharrei erantzuteko moduan gobernatzen ari gara EH Bildutik Gipuzkoan. Baina ez hori bakarrik, epe luzerako estrategiakin ere ari gara proiektuak martxan jartzen. Trantsizio ekologiko
energetiko eta digitalizazioaren trantsizioaren aurrean, hainbat eta hainbat proiektu ditugu eskuartean, EH Bilduko 54 alkatetzetan Gipuzkoan. Zuntz sare optikoak martxan jartzen ari dira herrietan. Energia kooperatibak sortzeko eraskotariko proiektuak abiarazi dira. Beste erakunde publiko batzuekin hitzarmenak eginda, Goiernerrekin elkarlanean, baina beti ere herritarrak aintzat hartuta. Digitalizazioari dagokionean urratsak egiten ari gara eta besteak beste online eskoletarako sarbidea eduki ahal izateko, Oreretako udalak ere eman zituen ordenagailuak bere momentuan. Eta luzera begira esan bezala, zuntz sare optikoaren sare publikoak sortzen ari zarete. Oñatik onaro aurkeztu du aste honetan telekomunikazio operadorea. Zaintzaren erronkari ere bete-betean heldu diogu. Eneko Kernani aipatu duen. Adinekoen egoitzetako langileen egoera duintzeko eta egonkortzeko lan eskaintza publikoa antolatu zuen Hernaniko udalak. Eredu komunitariorako bidean hainbat proiektu dira eskuartean ditugunak. Zainduak etxean edo etxean bezala zainduta egon daitezen eta langileen duintasuna ere bermatua izan dadin. Beste erabateko etxe bizitza ereduak sustatzen ari gara. Zaintza eredua komunitario bihurtzen ari gara. Proiektu horiek guztiek herrien izenak daramatzate, alkateen eta hautetxien izena bizenak, baina ez dira adibide soilak. Lan egiteko modu baten erakusle dira. Proiektu errealak dira, lan egiteko estilo baten erakusle. EH Bilduren gobernantza ereduaren erakusle dira. Eta gobernantza eredu hori udaletatik harago eramango dugu. Gobernantza eredu horrek Gipuzkoa irabaztera eta herrialdea gobernatzera eramango gaitu.